Bilboko Udalak, Bilbao Dendak eta Kutxabank Mendifilm Festival Bilbaorekin batera, Bilbo Zoriontsua ekimena aurkeztu dute. Bizkaiko hiriburuan merkataritza suspertzeko izanik helburu nagusia, Eguberrietan hiria bisitatuko duten pertsonei askotariko jarduerak eskaintzea espero da. Shopping eguna Bilboko udaletxearen ekimen bada, bai komertzioen aldetik eta batez be erosketak eta sustatzeko eta komertzioari laguntza berezi bat emon ahal izateko. Kanpaina honen barruan Gabonetako lehenengo biltzarra burutuko da abenduaren 15 goizean Alondigan. Olentzerok eta Mari Domingik konbidatu dituzte danak Bilbora etortzea, eta totalean orokorrean 16 pertsona egongo dira Alondigako atrioan. Hor pertsona guztiak egongo dira umeek, bai olentzerori, bai arregiei euren gutunak bidaltzeko. Biltzarraren ardatz nagusia hiriburuko umeen ilusioa suspertzea da eta horretarako Gabonetako pertsonaia ezberdinekin hartu emona izango dute bertaratutako umeek. Autobus turistiko bat jarriko da martxan baita ere, Bilboko hainbat eremutan ibilbideak egingo dituena ostiral eta larunbatean. Asteburu honetako beste proposamen bat Kutxabank Mendifilm Festivala izango da. Hau bihar hasi eta abenduaren 23 bitarte izango da Euskalduna Jauregian eta BBK aretoetan. Mendifilm Festivala bere 5. edizioa beteko du, aurten lehenengo aldia Bilbon, eta hemendik aurrera 14tik 23 bitartia, 10 egunez munduko mendi zinemarik hoberena. Azpimarratzekoa da, zinema modalitate honetako zuzendari onenak eta alpinismo zein eskaladaren arloko nazioarteko pertsonaia garrantzitsuak izango direla. Nik aipatuko nituzke bereziki emakumezkoak, kasu hontan larunbatian bertan Steve Davis estatu batuarra izango dugu gurekin, eta hemendik aurrera izango ditugu Edurne Pasaban, edo Nibes Mero italiar himalayista, eta baita Silvia Vidal kataluniar eskalatzailea. Eguberrietako erosketei begira, Bilbao Dendak eta BBK Kutxabank erakundeek bazkidetutako dendetan abenduaren 14an eta 15ean erosketak BBK txartelarekin egiten dituzten pertsonen artean 10.000 euros osketatuko dira. Guztionez gain, hiriko auzo guztietako kaleak musikaz beteko dira abesbatzen, txistuen eta dantzarien ikuskizunekin. Halaber, Bilbao Turismok Bilbo Zoriontsua gida plazaratuko du Gabonetako jarduera eta tradizioak biltzen dituena.